Europako hegazti handi eta pisutsuena da basoioa. Penintsulan bizi dira Europako basoioen erdiak gutxi gora bera, baina gero eta gutxiago dira. Pisu handi samarra badute ere, hegan egin dezakete, hegoak indar handiz astintzen baitituzte. Landareak jaten dituzte, baina batzuetan, intsektuak eta moluskuak ere bai, haien oskolak beren moko indartsuaz hautsi ondoren. Saldo txikiak osatzen dituzte, eta sexu diformismoa nabarmena dute. Ugaltze garaian, basoioek gorteiatze erritual bereziak egiten dituzte. Basoio arreek hainbat gorputz jarrera baliatzen dituzte, berez direnak baina handiagoak direla emateko. Isatsa irekitzen dute, hegoak zabaltzen dituzte, burua besoen artean sartzen dute eta biboteak tenkatzen dituzte. Lurrean egiten dituzte habiak, eta haietan 2 edo 3 arrautza errun eta 25 egunez berotzen dituzte.